Momentuz, partida hasi denetik, minutu bat esango dugu. Alboko sakea ikusi duen bezala eskasa Erranirentzat eta ongi irabazia, bi eskutara jasoa hilaratze horretan, eskuinera zabaldu dute Erraniarrek. Partidako lehen jokaldi arriskutsua egiteko gogoarekin eskuinaldea, Beñatiradi jaso du baloia eta Uztartze ireki erakinda, jarraitzen du jokaldiek eskuinaldea, Urumea ibaiaren aldera, eta hasieratxo eman diegunez partidari esango dizugu, irudietan dakusazuen bezala, gaur eguzki borobila, bete-bete hartzen du landare toki erruk bizalaian, pensatzen dute Euskal Herriko beste hainbat leku tan ere, Euskal Herri osoan esan genezake, bete-bete eta gainera bero ondi xamarra. Jokatzeko behin, eguzkitan egoteko ere beroa, 24, 25 gradu, zelaia badakizue, Erranik laguntza asko dituela, eta tartean zelaiaz arduratzen direnak, belarra moztu, asteuntan ura ere bota behar izan dute pixkat zelaian, ez egoteko gogor, azken egun hauetan eguraldi lehorra dugu, Euskal Herriko leku gehienetan, eta horrek eragiten du, zenbait lekutan, berdegunea lehor egotea. Hori eguraldiari eta berdegunari dagokionez, berdegunak ez duk inolako aitzakiarik, eta jokatzeko aukera ematen du. Eguzkia esan dugu present dela, eta orain Errani dauka eguzkia alde, beraz goitikako baloietan, arazoa izan ditzakete Belen ostaldekoek, Asturiarrek, eguzkiak begieta jotzen bazaitu, baloiaz jabetzeko arazoak. Momentuz joko zelai erdigunean, zelai erdialdean ari da gertatzen, eta orain 10 metroko lerroaren gainean, Erranik jarri du jokoan eskasa, aratze elosegik base eman, da lehen esagua izan daiteke, ez. Azken jokaldian saiatu da pase egokia egiten Jokin Olea, baina aurrera hori zaie, baina jokua jarraitzen du ezkerraldea, baloiarekin ikusi dugu Anar Zelosegi, eta ensegua etor daiteke, ensegu lerrotik 4 metrora, eskuinera zabaldu berriro, jokaldiaren 4. 5. fasean, eta zigor kolpe Erraniren alde, erresa, agentartetik, baloia pasarazteko, zigor kolpe alde duelako Erranik. Beraz momentuz, Errani gogor tinko hasi da, laizter emango dizkizuegu, azkeneko jardunaldietako emaitzak. Baina ikus dezagun, partidako lehen tanto izan daitezkelako, erresak duelako jaurtitzea, Beñatari zetak hagen aurrez aurre, eta markagailuan jarri beharko dugu abia. Momentuz huts eta huts dira, 5. minutuan, Arizeta baloia pausatuta eta errasa erdi-erditik hastapeneko 3 tantoak Erranik, Beñat Arizetak. Ohiko jaurtitzaile dugu Beñat Arizeta, tarteka Anar Zelosegirekin, eta partidako 5. minutuan, 6. minutuan, Erranik 3, Belen ostalde zure Erranik huts. Ikusle desente bildu da,
Landaretokin, batez erean errekaldetik itzalean dauden gazteak, ikurrin eta guzti, animoak lehenengo suziria jaurti dute partidaren hasieran, eta beraz, bada ikuslerik, naiz eta larunbata arratsalde izan, eguraldi aparta egin, beroa, baina zaleak bildu dira. Orain erasoko ostikada jo dut Hernaniarrek, hain justu ere, Aritz Olibentzak, baina epaileak eten egin du jokoa, uste dut zigor kolpea adierazio baino hitz egiten ari da. Gainera Hernaniko jokalari min hartuta zegoen, momentu zeia errekuperatu da, Peru buru gain, lehen erdia. Hernani entrenatzaileak Polidori eta Igoz, Gianmark Igoz. Tarteka, 15koan dauden postuak pixka bat aldatzen dituzte. Ala nola, orain aipatu dugun Peru buru gain, ikusi izan dugu hegalean jokatzen, baina hiru laurdenetako erdian ari da gaur Peru buru gain gaztea. Alboko sakea, eskasa Hernaniren alde, Xabat Unzuei hartuko du baloia eskuartean, eta hilaratzean Seina jokalari, keinu eginda, gibelean, baina ez du jasotzerik izan Xavier Lukasek eta bai aitzitik Belenosekoek, eta baita jokaldia bierazi ere erasoan, han eskuinean bikain jaso du bi eskutara Arturo Ribas, eta baita kontraarzo erazi Arturo Ribas, baloiarekin, Belenosen 20 metroko lerroraino ailegatu dira, baita gainditu ere, eta zigor kolpea eragin dute, baloia ateratzen ez usteagatik, aukera aparta Hernanik beste, jokaldi arriskutsu bat egiteko, ensegolo errutik 20 metrora direlako, eta hor alboko marrara sakera hartu dute. Arturo Ribas jokalari indartsua, hegalean. Hernani ensegulerotik 3 metrora, Uztatze irekia eragin du, eta orain baloia edo aurrelariek atera dezakete, edo hil ordenetako jokatu eskura, keinua egin anartzelosegik, baina pasa ziurtatu dute, hagen azpi-aldean, Uztatze irekia berriro, eta baloia berdeunetik jaso, eta saiatzen ari dira, baita ensegu egin ere, eta gainera hagen azpian, agapean aurrelariek egindako jokaldia, baina eta gainera zortziak Hernaniko zortziak alegia, hirugarren lerroko giltzak, Xavier Lukasek egin duen segua. Zazpigarren minutuan. Xavier Lukasek, gure begi ikusi dutena. Eta orain Beñatek, ensegu osteko jaurtik eta erraxa zeukan, eta 2 tanto gehiago. 10 eta
huts. Partida hasi zenetik, 7. minutua. 7-8 minutua etende egon delako. Markai ofizialak 10. minutua markatzen du, baina bueno. Gero ikusiko dugu, partidan zera izango diren etenaldiekin zenbat luzatzen den lehen zatian. Momentuan, 8. minutua mintzat, Hernani 10 eta huts eta gainera partidaren akuilua hartuta. Zigor kolpea Belenosen kontra, sakea erditik egin ostean, Belenosek. Orain, Uztartze bildua, uste dut epaileak txartela zerbait idazten ari dela, eta erdiko sakeak ez du balio, ez delako 10 metrotik atera, eta orduan Hernanik eskatu du uztartze bildua zelaiaren erdian. Baina aldaketa bat Belenosek. Eta berehala jokoan jarriko da zelai erdian uztartze bildua Hernaniren alde. Aritz Olibentza dauka baloia, askuetan lehen lerrokoen pasabidetxoan baloia sartzeko. Eguzkia kontra dauka Belenosek eta aprobetxagarria Hernanik baloia goiti bidaltzeko eta eguzkiak ematen duen arazoaz baliatu ahal izateko. Olibentza baloia sartu du, Xabier Lukasek Berdenonetik jaso, Anar Zelosegi pase ona egin, baina aurrera hori zai Hernaniarrei eta horretaz baliatu dira Asturiarrak. Uztartze irekia, epaileak adierazi du ea ba. Ea, jarrai dezagun kontaketarekin. Uztartze irekia Belenosen alde eta baita baloia jaso ere Berdegunetik, luze egalera, Armailen aldera eta albora atera da. Albora atera da, ezin izan du egalak baloiari eutsi barruan zegoela, Gonzalo García Martinek. Eta ondorioz, alboko sakea eskasa, Belenosen zelaiaren 10 metroko lerroren inguruan. Xabatuntzue, baloia eskuetan duela, 6 jokalari jaratuta eta bikain gibelera atzera Xabier Lukasek 2 eskutara jaso du, Hernanirentzat, uztartze laxua osatu eta 10 metroko lerroren gainera ailegatu dira Hernaniarrak aurrelarien bitartez. Uztartze laxoa, ia da 8 metro irabazi dituzte jokaldi horrekin, uztartze laxoarekin alegia. Baina defentsan ari da, Belenos eta baita baloia lapurtu ere. Orain eskuin egalean, baloia bikain eutsi dio Alex Silvestrek, Belenoseko orpokatzaileak. Belenoseko jokalari batek bin hartu du eta Berdegunean etzan da
Beraz, etenaldia partidat. Gogoraraziko dizugu, Elite Ligako, Espainiako bigarren mailako txapelketa esango dugu, Elite Ligako 4. jardunaldia ari direla gaur jokatzen. 3 partida dira gaur arratsaldean jokatuko direnak, Hernani Belenos, ja jokoan dena, Fenix Gernika ere, Fenix Zaragozakoa, Gernika, hori ere lauretan zen astekoa, eta 5etan Pozuelo San Cugat. Gauza bera, 5etan Cisneros Valencia eta bihar Les Abelles Las Rozas partida. Bueno, gogoratu, Hernani aurretik dela, Beñat Arizetak gauzatuteko zigor-kolpe jaurtiketan, Xavier Lukasekin 6goa, Beñat Arizetak gauzatzea, enseioaren gauzatzea, eta ondorioz, 10 eta huts aitzinetik, aurretik, Hernani. Orain, Belenosen 10 metroko lerroan gainean, Uztartze bildu Hernaniren alde, Olibentzak sartu du baloia, eta baita keinu eginte eskuinera zabaldu de Xavier Lukasek, Anartzelo segi, eta eskuinalde jokaldia tartea egin du, eta ensegoa izan da Jokin Olearen ensegoa. Jokaldi aipagarria. Jokaldia egin dute eta Jokin Olea tartea zuloa aurkitu du eta erraz sartu da. Erraz izango du, baina jokaldia egin behar da eta Jokin Oleak Hernaniren 2. ensegua 11-12 minutuan. Eta are eta erresagoa Beñat Arizetak ensegusteko gauzatzea. Ensegusteko bai hoixe. 17 eta huts partidaren lehen zatiko 13-14 minutuan. Gogora dezagun lehen jardunaldian etxea jokatu zuela Hernanik, Les Abellesen aurka, hori izan zen lehenengo jardunaldia, irailaren 21 hemen Landare Toki Errugbi zelaian, eta Hernanik 27 eta 17 irabazi zion Les Abelles eta Pasek Belenos, gaurko Hernaniren kontrarioak, 16 eta 9 irabazi zion Fenix taldeari, Zaragozakoari. Jarraituko dugu xehetasunak ematen, baina jokoari ere arreta jarri behar digu. Hernani bere zelaian aritzen jokatzen, 20 metroko lerroaren barrualdean, baina jokaldi horrek Belenosen zigorkolpea eragin dut. Ondorioz, defentsako ostika da Albora, Beñat Arizetak Urumea aldera. Eta baloia errek aldera junda, goitik. 2. jardunaldian, Belenosek 22-8 galdu zuen Valentziako Les Abellesen kontra, eta Hernanik aldiz 21 eta 22 irabazi zuen Madrilen Pozueloren kontra. Hernanik 3 ensego egin zituen eta Pozuelok 2. Jokoarekin jarraituko dugu, Hernaniren zelaian, 10 metroko lerroan, eta jokaldia Belenosek segurazki, izan ziteken zigorkolpe Hernaniren zat, moztegatik jokaldia apropos, baina ez. Epaileak utzi egin du jokatzen eta baita zigorkolpea eragin ere. Asturiarren alde azkar jokatua, baina errekuperatu egin dute, berreskuratu egin dute baloia. Hernaniarrek Anartzelo segik luze, errekaldera 22 metroko lerroraino Belenosen zelaian. Orain defentsako
ostika da, eta ostika da luzea, kasi zelai erdiraino. Hirugarren jardunaldian, Belenosek 19 eta 16 irabazizion Pozuelo hori. Eta Hernanik 17 eta 19 Valentziari. Valentziak 3-6 egin zituen, Hernanik bat, baina zangoz puntu edo tanto gehiago lortu zituen Hernanik. Eskasa ondoren baloiaz jabetu dira Asturiarra, Belenos, Txuri eta Urdinez, galtza Urdinak, baita erasoko ostikada goitikakoa eman eta Jokin Oleak primeran jaso du bizkutera baloia. Orain eskuinera, errekaldera eskuko jokaldia, Anarzelosegik berdegunetik Beñatire diri eta jarraitzen du jokaldiak eskuin aldera. Han errekaldeko ikuslek protesta egin dute, baina jokoak hortxe jarraitzen du. Eskuko jokaldia, kontraerazoan, Jokin Oleak eta ensegua. Hernanik, hirugarren ensegua, hain justu ere, Arturo Ribasek. Arturo Ribas bizi sartu da ezkerre galetik, baina jokaldian Jokin Oleak hartu du parte. 18. minutuan, 22 eta huts, eta hau nabarmentzekoa da partiden hasiera indarrez ekin baitio Hernanik. Ez da ozta erditik pasa edo hagen altetik pasa Beñat Arizataren ahalegina. Ondorioz jarraitzen du markagailuak, lehen aipatu dugun bezala. 22 eta huts, Hernanik hirugarren saioa eginda, 18. minutuan. Badakizu Hernaniko partidetan, klubak abonatuen garaia hasi zuela eta oraindik ere abona daitekela klubera hurbilduta edo internetez. Eta horrez gain, partidaren sarrerarekin batera abonatu estenak, gaur esate baterako 8 euro ordaindu du zelaira sartu denak, baina beti opari ezaten du txorizo pintxo baten oparia. Gero joan den egunan ahaztu zitzaigulako, lehen jardunaldian, ja egun batzuk ere pasa dira, hori izan zelako irailaren 21, aipatu genuen, motor baten zozketa egiten duela klubak, partida guztietan eros daitezke zozketarako txarteltxoak, eta zozketa datorren urteko Garagardo azokan izango dela. Lehen hasieran esan dizuegu partidan zehar hainbat xehetasun emango ditugula, denbora izango dugulako, baina partidak aurrera jarraitzen du, Uztartze bildua Herrenarien zelaian, hain justu ere 20 metroko esparruaren erdi-erdian, hagen aurrean,
Beleno zera zuen, baina defentsa momentuz tinkoa egiten ari da Hernani. Ensegula errotik 20 metrora, erasoan Belenos. Uzartze ireki ezkerretara zabaldeko dute eta hor aurrelarien lana izango da orain. Aurrelarien lana. Belenosen aldeko zigor kolpea adierazi du epaileak eta erresa dauka agetara jauzi izangoz eta Belenosek lehenengo 3 tantoak eskuratzeko. Baina erabaki dute, beraiek, asturiarrek erabaki dute uzartze bildua, horretarako aukera daukatelako. Jokaldi Hernaniko jokalari bat min hartuta dago, berdeguna, etzalda beraz, etenaldia. Gertatuko da, lehen aipatu ditugu aurreko jardunalditako partida batez ere Belenosenak eta Hernanirenak, 3. jardunaldian Urriak 4 eta 5 jokatu zenak, Belenosek etxean jokatu zuen, Pozueloren kontra, 19 eta 16 irabazi zuen, Entsegu bat egin zuen Belenosek, baina 2 egin zizkion Pozuelo. Gero emango ditugu Hernani eta Belenosean datuak Ensegui dagokienez. Orain jokaldi arriskutua egin dezakelako Belenosek. Hernaniren Ensegu lerrotik 15 metrora delako uzartze bildua. Belenosen alde eta zigor kolpea adierazi die Hernaniarrei uzartze bildu horretan. Eta azkar jokatzea erabaki dute asturiarrek eskura, ezkerraldia aurrelarien bitartez zuluak egiteko, tarteak egiteko, baloiari eutsi eta uzartze ireki eragin ondoren, Ensegulu horretik 5 metrora dira asturiarrak, aurrelarien bitartez, tartea bilatu nahian, orain Tomas Alexis Arroña izan da baloiari eutsi eta uzartze ireki eragin duena, Belenose jarraitzen du erasoan, eskura jokatu, baina ez dute baloia kontrolatu, eta Hernaniren Beñatariz eta gainean da, baina zigolkopea adierazia zeukan epaileak, betire Hernaniren kontra eta lurrean min hartuta Endika Arrillaga, esan dizuegu lehen, 3. jardunaldian Belenose Pozuela gainditu zuela eta Hernanik Valentzian jokatu zuen, baita irabazi ere 17 eta 19, Valentziak 3 ensegu egin zituen eta Hernanik 1, baina jakina zigor kolpen eta ensegu transformaketen bitartze lortzu biren tantoak ere, nabarmendu behar dira eta horretan nagusitu zen Hernani. Lehen aipatu dizuegu, gaurko 4. jardunaldiko norgehiagokak, errepikatuko dugu, gaur arratsaldean Hernani Belenos, Fenix Gernika, 4etan eta Pozuelo San Cugat 5etan zen astekoa. 5etan gauza beraz, Cisneros Valentzia eta bihar Lesabellez Las Rozas. Ea ba, Telmo Ibabe altxatu da, Hernaniko jokalaria. Etenaldi luze xamarra.
eta Belenosen aldeko zigor kolpea, behiek erabakita zigor Uzartze Bilduaren bitartez eskuratu nahi dute baloia jokaldiari hor bertan ekiteko. Belenos atera baloiarekin eta ensegulerroraino aliatzeko aukerak, baina aurrera erori zei baloia aitzin pasea beraz Hernaniren alde jokaldi arriskutsu horretan. Uzartze Bildua gogoratu dagoeneko 25. minutua ere bete dela, Hernani dela aurretik 22 eta huts 3 ensegu egin dituelako besteak beste eta gainerako tantoak zangoz, Beñat Arizetak transformaketetan. Segurazki eskartuko dute tarteka jokalariek atsedentxo hauek. Bero baita landaren 25 gradu inguru eta biztan da kirolean aritzeko are eta beroago da eguraldia. Uzartze Bildua zorionez Hernanien alde, Olibentza jarriko du pasadetxoan baloia, eta denboraz kanpo bultzatzeagatik, zigor kolpea Belenosen kontra, Hernanik bizi-bizi jarri jokoan baloia eskura jokatzeko, beste zigor kolpe bat Hernaniren alde, beti ere bere esparruan, ensegulerrotik 15 metrora jokaldia eta orain Beñat Arizetak albora jaurti du baloia sendo indartsu gutxi asko Hernaniren zelaiko 10 metrora albokozak Hernaniren alde Xabatu ze baloia eskuetan duela eta hilaratze Murritzak lau jokalarikikoa eskura bai jaso Hernaniarrek primeran Uzartze Laxoa osatu bultzaka metro batzuk egin menperatu kontrarioa 11 metro irabazten ari dira Uzartze Laxoarekin eta epaileak ikusita ez zutela baloia garbi ateratzerik, zigor kolpea Hernaniren alde. Llama al capitán con el otro baño. Belenosek du aukera jokaldiari jarraipena emateko, zigor kolpea delako, behien alde eta
luze, albora, eta ostikada ona, eta ondorioz alboko sakea eskasa, aukera eman diezaiekena, irabazi eskasa eta jokaldia egiteko. 10 minutu geratzen dira lehen zati amaitzeko, hor nunbait, eta 22 huts errani aurretik beste aldaketa bat Belen Osegia bigarrena, lehen zatian. Eusebio Moreno zelairatu da. Eta arriskua sort dezake Belen Osek entsegu egiteko, edo arriskua sortzen ari da, eskuinera zabaldu, eskura luze, baina ez, ezin izan dute egalera jarraitu jokaldia. Eta baina Errani defentsa ona, baita Beñat iradi baloia lapurtu ere, baina aurrera joan zaio Arturo Ribasi. Aurrera pasea, eta aurrera pasea izan denez Erranik egin duena, Belen Oseaneko uzartze bildua. Armailaren aldetik, hain justu ere. Urriaren 4 eta 5 jokatu zen 3. jardunaldia, emaitza hauek izan ziren. Las Rozasek 43 eta 23 irabazi zion Fenixi. Belen Ose Pozuelori 19 eta 16. Lehen aipatu dugun bezala, Valentziari 17 eta 19 irabazi zion Hernanik. Gernikak etxean irabazi egin zion Cisnerosi, 33 eta 14. Eta Sankugatek Lesabelezi, ozta, 20 eta 19. Horren ondorioz, hauxe da sailkapena, 3 jardunaldi jokatuta. Lehen postuan Gernika 14 punturekin, 3 partido jokatu eta 3 irabazi. Bigarren postuan 12 punturekin Hernani, ez duelako erasoko puntu gehigarrerik lortu, naiz eta 3 partidak irabazi. 3. postuan da Las Rozas, 11 punturekin, 2 partida irabazi eta 1 galduta. Jarraituko dugu jokoarekin, Belenos erasoan, orain ostikadatxoa, erasuko ostikadatxoa, eta Erne ibili dira atzealdean Erranikoak, hala ere jarraitzen dute baloiaren jabe Asturiarrek, uztartze irekia, aurrelariekin tartek egiteko asmo biziarekin, Belenosekoak, orain erasoa, eskura, eta luze eta ensegoa izango da. Ensegoa izango da, Belenosen lehenengoa, eta gainera eskuinera zabaldu eta defentsa aixe menderatuta. Baloia bikain jaso du eta baita ensegoa egin ere. 3. lerroko eskuin egala. Juan Martinek. Juan Martinek egin du Belenosentzako lehen ensegua, 3. lerroko eskuin egalak, eta orain saiatuko da Bryce Rey ensegu osteko, ensegu ondoko transformaketa gauzatzen, baloia kokatuta, eta ez kanpora joan zaio Bryce Reyri.
22 eta 5. Aitzinatik Hernani. Nik esan dut Juan Martinek egin duela sego, baina badirudi Nikolas Barelak egin duela. Erditik baloia jokoan, Hernanik, luze eta aitzin pase egin du da aurrera joan zaio. Hernaniko ezkerre galari, baina jokoai jarraipena emateko egindu du epaileak, naiz eta Arturo Ribarsek Hernaniko malau zenbaki ezker egala. Bitartean, atzera egingo dugu eta bi taldeen 15 emango ditugu jokaldia partidak etena duelako, Belenoseko jokalari bat min hartuta dago. Belenosek ondoko 15koa zela iratu du. Lehen lerroan, ezker arroina Tomas Alexis, orpokatzailea Alex Silvestre, eta eskuin arroina 3 zenbakiarekin Gaston Blas. Bigarren lerroan, Laurekin Luis Tapia eta 5ekin Luka Mata. Hirugarren lerroan, ezkerre galean Lamuio Jak, ezkerre galean, eskuin galean Juan Martín, Zazpia, eta giltza, hirugarren lerroko giltza, Berni Epelini Olano. Uztartze erdia, 9 zenbakiarekin Joaquin Rodríguez, joko zabaltzailea, 10 zenbakiarekin Bryce Rey, eskuin galean 11arekin Gonzalo García, ezkerre galean Manuel Gao, eta erdian 12 zenbakiarekin Álvaro Bopiko, eta 13 zenbakiarekin Nicolás Varela, eta 15arekin Gibelean Indy Mark. Gero badakizue, aldaketa pare bat egin ditugu, kontrolatu duguna da, 22 zenbakia Eusebio sartu da. Hernani dagokienez lehen lerroan Unas Goikoetxea, gaur hasieratik hasi da gazte-gaztea. Miarritzen ere ari dena, entrenatzen, txiki-txikitatik Rubian hasia. Gaur hastapenetik, nahiz eta joan den jardunaldian, minutu batzu jokatu zituen, gaur bat zenbakiarekin Unas Goikoetxea, 2 zenbakiarekin orpokatzailea Xabat Untzue, eta eskuin arroin 3 zenbakiarekin Endika Arrillaga. 4 zenbakiarekin, bigarren lerroan Telmo Ibabe, 5 zenbakiarekin Beñat Iradi, hirugarren lerroan ezkerre galean 6 zenbakiarekin Joseba Díaz de Mendibil, eskuin galean 7arekin Iker Eizmendi, ohikoa ja hauek, 8arekin hirugarren lerroko giltza Xavier Lucas, uzartze erdia gaztea, 9 zenbakiarekin Aritz Olibentza, 3 laurdenetako lerroan 10 zenbakiarekin joko zabaltzailea Anar Zelosegi, ezkerre galean 11 zenbakiarekin Ibon González, eskuin galean 15 zenbakiarekin Arturo Ribas, eta erdian 12 zenbakiarekin Peru Burugain, eta 14 zenbakiarekin Arturo Ribas, eta Gibelean 15 zenbakiarekin Jokin Olea. Tomas Alfonso Infante, zelairatu berria da, Hernanien, 16 zenbakiarekin. Lehen zatia amaitzeko 3 minutu geratzen dira, alboko sakea nagusi Belenos, erasoan gainera, Anar Zelosegi gainean da, eta ostikadatxo ona, erasokoa, Hernaniren sego lerrutik, 12 erdi bat metrora, errekaldetik. Zorionez, Hernaniren alde izan, ez, Belenosen aldekoa da. Bai, egalera irten dena Hernaniko jokalaria izan delako. Ea jokaldi arriskutsu honi zer erantzun ematen dion Hernani. Hilaratzean seina jokalari, luze, eta Erne,
ensego lerrotik oso hurbil direlako asturiarrak, beraientzat bigarren zugo egiteko, momentuz defentsa erantzuten ari da Errani, baina sarrera bortitza egin dute, eskuinera zabaldu, Joaquin Rodríguezek, baina Erranik bere ganatu du baloia, Errani lapurtu du, Beñetarizeta luze, eta ona da, naiz eta Indi Markek baloia berdegunetik jaso duen, baina bi jo gainean, lapurtu ere bai, eta Indi Markek baloia jaso ondoren galdu egin du, eta Erranik lapurtu baloia. Defensa zorrotza. Ongi, erantzun du Erranik defentsan eta gainera zigorkolpera egin eta Beñetarizeta prest dago, baloia kokatzen, agetara jaurtitzeko. Izan ere, lehen zati amaitzeko oso gutxi falta baita eta, bueno, 22 eta 5 atsenaldira joan baino, hobeto izango da, dudarik ez, 25 eta 5 aitzinetik joatea Hernani. Laugarren jardunaldiko norgehiagokan, Landare Toki Rugby zelaian. Lehen aipatu duen Unas Goikotxeak zelaia utzi du. Eta aipatu dugun bezala, aukera ez du galdu Beñetarizetak, lehen zatiaren amaiera beste 3 tanto gehitzeko markagailu hori. 25 eta 5 lehen zatian. Labur bilduma bat egiteko, eguzkipean, bero-bero, baina Erranik gogor ekin dio partidari, eta lehen 5. minutuan jada zigorkolpea gauzatu du, agetaratu du Beñetarizetak, ensegua Laister, handi 2 minutura Xavier Lukasek, Beñetarizetak berriro 2 tanto gehiago lortu ditu, beraz 10 eta huts, 4 minutura Jokin Olaren ensegua, jokaldi azkarra eginda, urrutitik eraso eginda, 11. minutuan, Beñetarizetak 2 tanto gehiago, 17 eta huts, 18. minutuan, ja, markagailuan pixkat alde hartzeko, Arturo Ribasek, 22 eta huts, baina ondoren, Laister, Nikolas Barelak murriztu du markagailua, 22 eta 5. Baina, zigorkolpea Beñetarizetak, ondorioz lehen zatia, 25 eta 5 Hernaniren alde, tarte luze batean Erranik agindu du zelaian, Belenosek gero aurre egin du eta ondorioz ensegu bat egin dute, baina momentuz Errani aurretik Elite Ligako 4. jardunaldiko norgehiagokan hemen Landare Toki Rugby zelaitik, orain atseden hartuko dugu.
aurten ustagarra izan behar dugu landaren.
Arratsaldeon berriro landare toki errok bizelaitik, Hernanitik hain zuzen ere, gaurko elite ligako laugarren jardunari dagokion norgehiagokari gatzaizkizu eskaintzen, streamingen bitartez, eta lehen zatian 25 eta 5 aurreratu ostean Hernani, markagailuan, jakina, 3 ensegu eginda, Belenosek 1, 25-5, horrein hasiko da bigarren zatia. Lehen ez dugu esan, baina epailea Luis Llauger da, eta marrazainak Jokin Eskolar eta Julien Legal. Beraz, Luis Llaugerrek hasiera emango dio bigarren zatiari, bi taldeak zelaian dira, jarrita eguzkipean, 23-25 gradu, ez hozteko modukoa, eta hasiera emango zaio bigarren zatiari. Belenos jarriko du jokoan, hain justu ere Bryce Reik, eta hasi da bigarren zatian. Goratuko dizugu Hernanin, Beñat Etxarri zelairatu dela bigarren zati honetan. Beñat Etxarri, Arroña, eta bigarren lerroan Andoni Larrarte zelairatu da. Bai, jokalariek freskotasuna beharko dute, bigarren zati honetan segurazki denak aldatuko dira. Belenosek ere bai, egingo ditu, ia lehen zatian pare bat egin ditu, baina momentuz, bigarren zatia hasi eta berehala Belenosen aldeko uztartze bildua Hernaniren esparruko 22 metroko lerroan. Belenose jarriko du jokoan, Joaquin Rodríguezek, behatzi zenbake eta zigor kolpea lehen lerro horretan izan dako beheratzea Belenosek eragindakoa. Joko zigor kolpea beraz, Hernaniren alde. Bigarren zatian beharko da, jende freskoa, dudarik ez. Eta orain bigarren zatian zelairatu da Jon Ander Zapien jokalari aurten behintzat indartsua, astapenetik aritzen den jokalaria, gaur bigarren zatian zelairatu da, eskasa berak aterako du, Olpokoseke Izmendik bi eskura jaso, uztartzen laxoa osatuta arriskutsua egin du hor Belenoseko Luka Matek bere jarduera, baina ez du eten Hernaninen erasoa. Orain ezkerrera zabaldu, jokaldi aparta, Anartzelosei pasea, eta badoa Jokin Olea, badoa pasea, Ur Garmendiari egin dio pasea, agian berak ere egin zezaken ensegua, baina nahiago izan du taldekideak egin zezala ensegua, Ur Garmendiak. Ondorioz, 30-5 aitzinetik Hernani. Bigarren minutuan, bigarren zati hasi eta kasi berehala. Ai. 30-5 barkatu. Ur Garmendiaren enseguari esker. Taldearen laugarren ensegua eta momentuz bideratua dauka erasoko gehigarrizko puntua. Ez du lortu Beñat Arizetak agetaratze horretan baloia tartetik sartzea, ondorioz 30-5 Hernani aurretik. Hasiera lehen zatian bezain ona edo hobea, lehentxeago indelako enseio Hernanik, eta orain Belenosek aterako du zelai erditik. Kanpora zuzenean beraz,
epaileak Luis Lauerrek adierazi du hor Hernanik eskatuta jakina, zelai erdian izango dela uzartze bildua. Berriz errepikatuko dugu, ezpa ere, nola dagoen sailkapena, 3 jardunaldi jokatuta, lehen postuan Gernika 14 punturekin, bigarren postuan Hernani 12 punturekin, hirugarren Las Rozas 11 punturekin, 3 taldeek 3 partidak irabazi dituzte jokatutako 3-ak, laugarren San Cugat 9 punturekin, bosgarren Belenos gaurko Hernaniren kontrarioa, 8 punturekin, 2 irabazi eta 1 galduta, 6garren Pozuelo 6 punturekin, 1 irabazi eta 2 galduta, Feniz Zaragozakoa 7garren 6 punturekin, 1 irabazi eta 2 galduta, 8garren Lesabellez 5 punturekin, 1 irabazi eta 2 galdu, 9garren Valentzia 2 punturekin, 3 partidak galduta, eta 10garren Cisneros 3 partidak galduta. Beraz, gaur jokoan du neurri batean lehen postua Hernanik. Lehen esan dizuegu, jardunaldiko norgehiagokan, 3garren jardunaldiko norgehiagokan Gernikak ere partida duela. Eta Erne izan daitekelako Hernaniren segua, Erne esaten dugu, badoalako Hernani jokaldi eginda ensegu lerroraino, luze bai, baina hasiera batean ez ono, Jokin Oleak, jokaldia egiten saiatuko da, Jokin Olea, baloiari ongi eutxi, uztartze irekia, baina defentsan ere, lan ona, Belenosek, eta zigor kolpea gainea Belenosen alde, Hernaniren kontra alegia. Feniz Gernika ere lauetan zen astekoa, laster ikusiko ea zer egiten ari den, lehen posturako lehia horretan. Hogei eta 10 eta 5 etenak du. Etena dugu jokoan, jokalari Hernaniko jokalari min hartuta dagoelako berdegunean. Eta segura bigarren zationetan etenalditxoa baino gehiago izango dugu, bestea beste bero egiten duelako. Garmendiak egin duen Hernanirentzat 4. ensegua, eta Belenosek ez badu besterik egiten, gehigarrezko puntua izango du Hernanik bere alde. Bestetik bitartean aipatuko dugu, badaela Hernani baduela laguntzaile bat, Geltzukar, motor bat eskaini duena, eta motor hori eskuretu nahi duenak partida bakoitzeko hasieran edo jarreran aukeratu ahal izango du, erosi ahal izango du zozketarako rifa. Zozketa hori datorren urteko Garagardo ferien egingo da, Geltzukar
lantegiak eskaini duen motor hori. Bestetik partida guztietan Adarraga gozotegiak tarta bat eskaintzen du zozketan, baita Pinedak ere txuletak. Olibentzak baloia Jonanderri pasa, eskasa atera. Ez da, Olibentza gaztea, oso gaztea da, Uztartze erdia behatzi zenbaki duna erranikoa. Orain Jonanderrek aterako eskasa, hilaratzean denak, zazpina jokalari, gibelean Xabier Lukasek ongi hartu du baloia bi eskutera, baina nolabait erraniko jokalari bat hilaratzen beste aldera pasa dela dirazi du epaileak eta ondorioz zigor kolpea Belenosen alde. Tribuna aldeko Albora baloia, defentsakoa. Tomas Alfonso Infante, 16 zenbakiarekin. 19 zenbakiarekin Andoni arte. Orain arte zelairatutako erranikoak. Oain Aieko Miner zelairatu da. Uztartze erdia. 21 zenbakiarekin. Beraz, kasi aldaketa guztiak egin da Erranik. Belenosen ere, Gabriel Castro 18 zenbakiarekin zelairatu da bigarren zatian. Orain, Alex Silvestrek eskasa atera du, hasiera batean lapurtu du Beñat Etxarri, baina gero erori garren, Aimar Valentziagak erreskuratu, pasea, Uztartze irekia, lehen talkak, zuloa egiteko asmoarekin, Beñat iratik, Uztartze irekia eragin du. Horren, Aieko Minerrek gibeleko emango die baloia, edo ez, ostikoz. Erasoan eta ona, baloi ona. Hau itzin pasea, aurrera pasea izan da. Hernaniarren aurrera pasea, uste dute Beñat Arizete izan dela, ez duelako jasotzerik izan bi eskutara eta ondorioz aurrera pasea. Bigarren zatia hasi zela 10 minutu bete dira eta Hernani aurretik momentuz 30 eta 5. Lehen zatian 22 eta 5 eta bigarren zatiko bigarren minutuan egin du Ur Garmendiak Hernaniren laugarren segua 30 eta 5. Orain zelaiaren erdian, markagailuaren aurrean, Uztartze bildua Belenosen alde. Bi talde hauen xehetasun bat ematearren, lehen aipatu dugu, baldin badugu ere, Belenosek 3 ensego egin ditu jokatutako 3 jardunaldietan, baina hartu 5. Eta Erranik jokatutako 3 partiduetan 6 ensego egin ditu eta 7 hartu. Entzun dituzue txaloak Hernaniren alde, zigor kolpea eragin baitu, eta orain alderantziz markatzen du, epaileak aldatu egin du. Luis Liaugerrek aldatu egin du ustez zigor kolpe hori, eta orain Belenosen alde izango da.
Hogeita metroko lerroan, Hernaniren esparruan, alboko sakea, eskasa, Belenosen alde. Eta bikain erdialdean bi eskutara jasota baloia, Uzartzela Xoa, aurrelariek metroak irabazteko ahalegina egingo dute, metro batzuk irabazia da. Hernaniren 20 metroko esparruan sartuta, Belenos erasoan, aurrelarienan burruka, eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Belenosen aldegia. Eta txarteloria arriskua. Baita atera ere. Txarteloria bainat iradiri. 10 minutu beraz, Hernani 14 jokalarirekin aritu beharko du. Hori 12. minutuan. Ea ba, zertan gertatzen den. Pozuloren kontra irailean 29an jokatu zuen Hernanik, 21 eta 22 irabazi zuen, eta momentu batean Hernani minutu batzuetan 12 jokalariekin aritu zen. Txarteloria eta besteren atzetik, eta minutu batzuetan 12 jokalariekin jardun zuen Hernanik, eta azkenean pensa, 21 eta 22 irabazi zuen. Garaipen horiek gozoa izaten dira. Justu irabazi arren, garaipen bat delako. Orain Xavier Lucas atera da. Momentu batez hagen atzealdeko esparruan geratu da, Xavier Lucas. Gogoratu bestetik, bainat iradi 10 minuturako egotzi duela Luis Liago epaileak. Luis Liauger, barkatu. Baina ez jarraituko du Xavier Lucasek, nahiz eta min hartu belaunean. Gogoratu, eliteko liga honetan, joan itzuliko partia jokatu dituztela. Hamar talde guztira, 8 jardunaldi lehen fasean. Jarraituko du kontaketarekin, Belenosen aldeko Uzartze bildua delako. Hernaniren segulu horretik hurbil, eta Erne ies egin die baloia aurrera. Zorionez Hernaniren zat. Uzartze irekia, gorde baloia, aurrelariekin ziurtatu defentsako lana, Uzartze irekia, eta orain zangoz, kanpora, albora, bota du. Kanpora bota du hasiera batean, baina Ekaitz Arrozpide bigarren zatian zaleratu den Hernaniko joko zabaltzaileak zangoz jodu gora, baina epaileak zigor kolpeak kontra derizi du Hernaniren kontra jakina. Aipatuko dugu etan alditxo honetan, bestetik, orain dela
pari bat aste ere, baina gogoratzeko emakumezkoen munduko kopako finala jokatu zutela, Inglaterrak eta Kanadak, eta Inglaterrak irabazi zuela merezimenduz kopa. 22 metroko lerroan dihardute Belenoseko eta Erraniko aurrelariek leian baloiaren jabetza borrokatzeko. Belenos da orain uzatzela xo eginda bultzaka. Baina, zorionez, Hernanirentzat zigor kolpea alde. Aipatutako munduko kopako finala, irailaren 27an jokatu zen. Bestetik, Euskal Herriko talderik indartsuena Baiona da. Baiona Frantziko top 14an dihardu, Baionak. Gaur ordubitarritan zeukan partidua Clermonten kontra. Clermont Jean Doger zelaian. Ordubitarritan, oraindik ez dugu emaitzarik. Baiona partidu hori jokatu aurretik 6. postua zen, eta Clermont-Ferrand 8. Aurreko asteburuan Baionak Pauen jokatu zuen, lehen postua zuten iaia jokoan, baina Pauek 47 eta 24 irabazi zion Baionari. Baionan gainera, aipatu behar dugu, badela Hernaniko jokalari bat, Hernaniko gaztetan aritutakoa, Manes Arizeta, Europako partidetan minutu batzu jokatu zituen, baina Pauen minutu batzu jokatu zituen. Gaur ez zegoen deialdian, baina, adierazgarria da, Hernanin gaztetan aritu jokalari bat, Baiona aritzea Erne, Belenosen ensegoa izan ditekalako, baina ez. Ongi plakatu dute Belenoseko bigarren erdia, hain zuzen ere Nikolas Varela, eta ezin izan dute baliatu ensego egiteko, baina aurrez zigor golpea dirazi zeukan Belenosen alde. Zer dizuegu beraz, Manes Arizeta, Baionako talde nagusian ari dela jokatzen. Ligako top 14ko ligako partidako minutu batzu jokatu zituen Paueren kontra. Lehen zenbait hegoaldeko jokalari aritu dira, eta Hernaniko gaztekin aritutako Asier Altuna ere, garai batean, ja urte batzu badira. Bere izan zela, lehenengo esango dugu Hernaniarra, uste dugu Euskalduna ere, jokatzen Baionan. Kontuz, Erne Belenos erasoan ari delako, 5, ensego egiteko aukera guztia ditu, eta ensego lerroti metro batera, aukera aparta, ensego egiteko, nahiz eta defentsa momentuz zorrotza egin Hernanik. Baloia ezkerraldera, Uztartze irekia berriro Belenosen alde, eta ensego lerrotik oso hurbil, baloia jaso eta berdemotik jaso, eta ensego egin dezake Belenosek, bai. Ensegoa ezakit, ez dirudi. Ez dirudi ensegoa izan denik, bintzat epaileak ez du dirazten ensego izan dela, eta beraz, zigor kolpe hori aterako du Hernanik, albora. Manuel Gaok bizi atera du baloia, jokaldia Indi Markek egin nahi zuen, ostiko zeman, erasoan. Eta jarraitzen du, Belenosek baloia ongi kontrolatu gabe, blurrera, hala ere eutsi diote azken momentuan.
metro batzuk aurrelariek eta orain Zartzerdiak ezkerrera zabaldu du. Zangoz ostikadatxoa ematen saiatu da joko zabaltzailea Bryce Ray, baina Anaz Elosegik dauka baloia eskuetan aurrera jontzaio, ez ikusi du, bai. Ikusi du Elosegiri aurrera jontzaioa baloia. Eta bestetik, Euskal Herriko bigarren talderik indartsuena, Miarritzek, Frantziako Praude bigarren mailan diardu. Atzo irabazi egin zuen, Anguleman, 21. Hain justu, han ari da tarteka entrenatzen, Unas Goikoetxea, lehen aipatu dizun Arroña. Berarekin ere ari da Maroño, eta beste jokari gazte bat ere bai, ez goratzen orain izena. Aipatu dizuegu, Baiona Asier Altuna izan zela lehen hegoaldeko jokalaria Baiona jokatzen, orain dela urte batzu, baina bertan aritu ziren beste Oskar Astarloa, Fran Puertaz, Oker Espanago, Laskurain, izan dira bai, hegoaldeko zenbait jokalari, han aritutakoak iparraldean, Iparralde Euskal Herriko taldeetan, Donibane Loitzunen ere bai, orain buruan dauzkadanak Astarloa bera, Xabier Alduntzin, Ardaz Gallastegi, aurreago Luis Mokoroa eta Txufo Bueno, Gabriel Zapiain ere bai, eta bueno, orain burura datozkidanak, baten bat aztuko zai, baina tira. Hemen Landare Toki Errugbi zelaian jarraitzen du laugarren jardunaldiko norgehiagoka, lehen zatiko 20. minutua bete da, eta azken aldian, azken minutuetan, Belen osari da erasoan, jokatzeko adierazi du Luz Jager epaileak, eta orain baloia berreskuratu du Larrartek. Jonander Zapiaine baloiari ongi eutxi, ustartze irekia, haieko Minerrek baloia ezkerrera zabaldu, Beñat Arizetak, orain luze ostikatu du Ekaitz Arrozpidek, Zelai erdia gainditu ondoren, orain Zelai erdia eta 10 metroko lerroaren erdialdean dihardute, aurrelariek leian, eta zigor kolpe Hernaniren alde. Epailearen Luz Jagerren arabera, baloia ez askatzeagatik Belenoseko jokalariak. 35 momentuz, lehen zatiko 25. minutuan, eta horrela jarrai dezala. Pixka bat bera hogetxita mailari dagokionez, hegoaldeko talderik indartsuena Anportizia dugu, Anportiziak Espainiako ohorezko mailan diardu, eta hauek ere liga hasia dute. 11 taldeari dira, eta lehen jardunaldian Ordiziak 27 eta 16 irabazizion Labilari, eta bigarren jardunaldian Liceo Frantzesi, edo beto esan da Liceo Frantzesek 32 eta 19 irabazizion Ordiziari. Hirugarren jardunaldian atsedena izan zuen, joan den asteburuan. Lehen postuan, ohorezko mailan, Espainiako ohorezko mailan, Kesos eta Burgos dira lehen eta bigarren postuan. Kesosek 10 puntu ditu, Burgosek 10 puntu, baina Kesosek 2 partida irabazi eta bat galdu, eta Burgosek 2 partida irabazi eta bat berdin du, baina bia dira lehen postua. Eta Ordizia, asteburuntako partida jokatu horretik, 8. 2 jokatuta.
partidat irabazi eta beste bat galduta. Hemen etenaldia berriro. Bueno, egia esan bapateko bero honekin ez da harritzekoa, min hartzeaz gain, pixka bat aprobetxatzea, ur pixka bat edateko. Agian gero astuko zaigunez, orain baliatuko dugu etenaldi hau, adierazteko zein izango duen Hernanik urrengo partida, nire paperak txukun baldin badauzkat, bai. 5. jardunaldia izango da, eta Hernanik San Cugaten kontra jokatuko du Katalunian. 6. jardunaldian, La Rosasen kontra etxean. 7. jardunaldian, Gernikan derbi handia izan daiteke, betiko derbiaz gain, lehen postua jokoan egon daitekelako, ondoko gaurko eta ondoko bi partio kontuan hartuta, 7. jardunaldia izango da Gernika Hernani, 8. jardunaldian Hernani Cisneros, eta 9. jardunaldian Fenix Zaragoza Hernani, eta gero ja bigarren itzulia. Hor jarraitzen du jokoak, hemen Landaretok Errubizelaian, 4. jardunaldiko norgehiagokan, partida hasi zenetik 25. minutua bete da, bigarren zatikoa alegia. Aurrera pasea, itzin pasea, Belenosek, ondorioz Hernanirentzat, ustartze erdia. Belenosek iaz ere, Hernani kontra jokatu zuen, bai, Ohorezko B-maileko liga erregularrean eta gero baita elitean ere. Eta sailkapenean, eliteko iazko sailkapenean, Hernani 7. izan zen 13 punturekin, eta Beleno 6. 14 punturekin. Eta biek eutsi zioten eliteko sailkapenari, batez ere Hernanik azken jardunaldian Gaztediri 5 eta 56 irabazi ziolako han Gazteiz zen. Ondorioz, ja elite maila finkatu honetan ari dira biak Belenos eta Hernani. Gernika bigarren sailkatu zen iaz, mailaz gora egiteko justu, ez zuen lortu. Bigarren sailkatu zen eliteko ligan 30 punturekin. Orain Xabier Lukasek mandu pasea ezkerretara, baina ezin izan dute Hernaniko gibeleko jokalariek. Aurrekoan esan genizun, ospitalete aritzeko zela elite honetan, baina ezezko eman zuen, eta bere ordez Zaragozako Fenix ari da lehian. Momentuz markagailua ez da mugitu, bigarren zatiko, bigarren minutua ezkeroztik. Bigarren minutuan Hernaniren 4. zego egin dugur Garmendiak, eta arrezkero Hernani ari da bai. Pixka bate zelaia okupatzen, baina arriskori sortu gabe eta Belenos aritu da ere, pikin bate Hernaniren zego lerrotik hurbil, baina ez entsegoa egiteko moduko jokaldiak eginez. Zigorkolpe Hernaniren kontra, azkar bizi atera dute Asturiarrek, han Ekaitz Arrozpide baloia jasoko du berdegunetik, eta urrun defentsako ostika da, baina ez da atera, eta Belenose kontraeraso antolatu du eskura jokatuz, baina bikain aritu da Beñat Etxarri. Zangotra batuz kontrarioa, baina zigor kolpea ustuz jokoz kanpoa adierazi diolako Hernaniri.
eta hauek, Asturiarrek, albora jaurtiko dute, joko zabaltzaileak, Bryce Reik, Hernaniren zelaira, beren segolerrotik, 10 metrora, 10-15, hor non bait. Gogoratu aurtengo denboraldian elite ligontan, Hernaniren bigarren partida Landaretokin, hori eskaintzen ari gatzaizkizuela. Alboko sakea eskasa ongi irabazia Belenosek, ohiko uztarzelatxoa osatu eta badoa Erne segolerrotik 3 metrora geratu delako Belenos, aurrelarien bitartez, 5 talkak eginez, eta ikus dezagun. Ez dira urrun Asturiarrak, ensegolerrutik, aurrelariek jokaldia lotu nahi dute, baina ezkerrera zabalduta, eskura jokatu nahian. Uztatze irekia eta zigor kolpea Hernaniren alde. Baloia ez askatzeagatik eta arriskua gainditu dute Hernaniarren momentuz, bigarren zatiko 20. minutuan gaudela. Gero Hernaniko hainbat sagardotegik, Bazkaria zozketa egiten dute, abonatuen artean, eta hori ere, etorri ezkero partidetara eta abonatu izan ezkero, saritxo horiek ditu klubak. Orain, eskasa, ikusten duzen bezala badira laguntzaileak Hernanin, Koitz, industrial marketingan diarduena, horren azpian izan da eskasa, CMO Balbez, hori babesle du Hernanik, han ikusi duzuen bere publizitatearen pankartapen izan da eskaz hori, Perfect esiturak ere badu babesle laguntza, era berean kirol jantzietan kapa, ere ikusten duzen bezala segurazki uztartze bildu horren gibelean aipatutako iragarki horiek, eta segurak ere badu Hernanik babesle, Mafre, jarraituko du pixka kontaketarekin, izango dugu aukera babesleak garrantzitsua direlako. Orain Belenosen alde zigor kolpea. Cisneros eta Valentzia ere jokatzen ari dira gaurko jardunaldi honetako behien arteko partida. Eta 19:20 ari da irabazten Valentzia, Cisnerosen kontra. Bestetik, hau kontatuko dugu, Belenos erasoan diarduelako, eta Hernanik leportu du baloia, baina zigor kolpea Hernaniren kontra eta ensegulerrotik oso hurbil. Pozuelo eta San Cugat ere ari dira jokatzen, 5 hasieran orgeia oka, eta momentuz Pozuelo 12, San Cugatek 21. Pozuelok 12, San Cugatek 21. Eta esan dizuegu, Cisneros eta Valentziaren artekoa,
Cisnerosek 19, Valentziako 22. Hoi ditu gaurko emaitza batzuk, hemen jakina, Hernanik 30 eta Belenosek 5. Horren Hernanik ebatzi die baloia Asturiarrei, beraien ensego lerrotik metro gutxira, baina Hernanik entzata baloia eta orain alboko sakea eragiteko. Orain jokoa eskuinaldera, Belenosek. Bizi-bizi, eskura jokatuz. Baina ezinean, jokaldia burutzeko ezinean. Martino Matok egin du lehenengo saiakera. Orain 22 metroko lerroan, gainean. Ezkerraldera Belenosek jokaldia eta kontuz, ezkerraldetik hor dagoelako Manuel Gao, baina ez, harrapatu dute, blokatu dute, plakatu dute, Uztartze irekia, ensegu lerrotik 2 metrora, eskura jokatzeko aukera Belenosek, Santiago Gatzio eta baita ensegu egin ere, gu hartu gabe, Entsego egin du, Belenosek. Entsego egin du, Belenosek. Hogeita hamar eta 10, bigarren zatiko 35. minutuan. Badakizue, gehigarrizko puntua lortzeko erasoko alegia. 3 enseguko aldea atera berduela talde batek. Orain, Belenosek egin duenez bigarren ensegua, ez zio Hernaniri balio gehigarrizko puntori lortzeko bonusa alegia. Eta gainera, orain 30 eta 10 eta aukera ona ez du lortu. Beraz, ensaioaren bidea joan berdu Hernanik gehigarrezko puntori eskuratzeko. Jose Dimitrovek egin du ensegua. Hogeita hamar eta 10. Partida amaitzeko arauzko denboran, 4 minutu. Gogoratuko dugu gainera, datorren 5. jardunaldian, hauek izango dira norgehiagok gero asto egingo zaiguta. Partida guztiak Cisneros Fenix izan ezik, 26an jokatuko dira, datorren larun batean. Baina, larun batean, 25ean, atxaldeko ordu bitardietan, Cisnerosek eta Fenixek jokatuko dute elkarren kontra, Complutense Cisnerosen bigarren zelaian. Eta gainerako norgehiagokak igandean jokatuko dira, 26an, hain justu ere, Gernika, Valencia, izango da partida 6etan, Las Rozas, Pozuelo, Madriltarren arteko derbia, hori atxaldeko ordu batean jokatuko da, Hernanik lehen esan dugun bezala San Cugat bisitatuko du, larun batean atxaldeko 6etan, igandeko ordu batean, eta igandean bertan, 12 Valencia, Pasek Belenos. Oker esan baldin badut ere, Gernikak eta Abellesek igandean jokatuko dute ordu batean, Urbita errugbi zelaian, kiroldegian. Sailkapenari begira,
sailkapenera begira, esaten ari gintzaizkizuen bezala. Gernikak aukera ona dauka, garaipena lortzeko datorren igandean. Abellezen kontra, Abellez 8. delako sailkapenean, partida bat irabazi eta 2 galduta. Eta Hernanik berriz, 2. postuan dugu, 12 punturekin, jokatutako 3 partidak irabazita, eta Hernanik jokatuko du, San Cugaten kontra, baina San Cugat zaila izango da 4. postuan delako. Hortaz, ea, eskasa irabazi du Belenosek, azken 5 minutuak. Azken 5 minutuak, ezkerre galera, plakaje aparta, Beñat Iradik, plakaje aparta, alboko marran. Pixkanaka Beñat Iradiari da sasoia hartzen, ja partida gehiena jokatzen ari da, eta fisikoki bere neurria lortuta Beñat Iradi kapitaina. Jonander Zapiain eskasa hilaratzean jokalari guztiak. Baloiaren jabe ez da inorrekin hasiera batean, orain bai, eta Jonander Zapiainak hartu du berriro, alboko marran eta eutsi dio. Ustartze irekia, Aieko Minerrek ezkerrera zabaldu, eta eskuinen ezkertara jarraituko dute, zigor kolpea Belenosen kontra, plakak eta arriskutsua egiteagatik eta txartel horia gainera. Belenosek 14 jokalarirekin amaituko du partida, hain zuzen ere. 20 zenbakia ikusi duzuen bezala, Eusebio Mok, kanpora egotzi duelako 10 minuturako, Anartzelosei bakarrik, baina korrikaldia eginez, Uztartze irekia, erasoan Hernani, Aieko Miner, Beñat Iradi, Jonander Zapiain, eta eskuinera zabalduz, zuloa egin dezakete, bera duen indarrarekin sartu da Arturo Ribas, oain ezkerraldera, era bat, baloia jaso bai, baina azken pasetxo hori ezin Anartzelosek hartu, segoa izan zitekeen, Hernani behar duena, gehigarrizko puntua lortzeko, ea Uztartze irekia, Aieko Minerrek pase azkarra ezkerraldera, baina ja ez du balio. Aurrera pasea egin duelako Hernanik, eta okerrez ganago amaitu da partida. Baliteke, arauzko denbora. Bai, amaitu da norri gauka, Hernanik 4 partida jokatu eta 4 irabazi ditu, momentuz. 4 jokatu eta 4 irabazi. Pausalditxo bat egin dugu, ziurtatzeko partida amaitu dela, eta iruditan ikusten zuen bezala, bai. Naiz eta gehigarrizko puntua ez lortu Hernanik, bai aitzetik partida irabazteagatik dagozkion 4 puntuak. Ondorioz, sailkapeneko 2. postuan jarraituko du. Momentuz ez dugulako, Gernikaren emaitzik ez daukagulako. Gernika zer egin duen ez dakigu, momentuz.
lauetan hasi delako, lauetan zelako astekoa partida. Bueno, esan bezala, Elite Ligako laugarren jardunaldia Erranik etxean jokatu du, Belenosen kontra, eta 30 eta 10 irabazi du. Lauen segi egin ditu Erranik eta 2 Belenosek. Lehen zatian aurreratu egin da Errani 22 eta 5. Hiruen segu egin da, baina bigarren zatian bat egin du eta Belenosek 2 ondorioz gehigarrizko punturik gabe geratu Erraniera, baina garaipena bai. Lehen zatiko laburpena egin dugu Arestian, eta orain bigarren zatikoa, bigarren zatik hasi eta berehala egin du Erranik bere laugarrenen segua. Ur Garmendiak eta markagailuan bigarren minutuan 30 eta 5. Eta 35 minutuan Jose Dimitrovek egin du Belenosentzat taldearen bigarrenen segua. Ondorioz 30 eta 10 eta orokorrean esan genezake Erranik agindu duela jokoan, bai zelaia okupatzean eta baita edasoan gehiago aritu delako. Momentuz eta jakinga dezakigu Gernikaren emaitza, Erranik gutxienez bigarren postuari eutsiko dio, jakin gabe Gernikaz zer egin duen. Eta lehen Arestian esan dizuegu, Erranik datorren asteburuan San Cugaten kontra jokatuko duela Katalunian. Hain justu ere, 5. jardunaldiei dagokion orgiagoka. Igandean jokatuko du, ordu batean. San Cugat, Hernani. Hemen etxekoak pozik, 4-4, eta bueno, seinale ona da. Gure partetik, klubaren langile guztion partetik, ongi izan eta hurrengo partida